Gero, jaten, karo, diru, janaren banaketan, urtietan da jende asko aberastu egin zen hor. Karo, hor, estraperlo oso importantea zen. Gure amamak gorrotatzen zuen hori. Amamak ez zuen esaten nor aberastu zen Durangon horrekin. Ez dakit hortaz eta zaite interesatzen ez da ere. Badakit nik berarentzako hori zala gauza nolabait moralezko, oinarrezko gauza zen. Hortaz ez aberastea. Bazegon udaletik nolabait herrira etortzen zen guztiaren kudeaketa zeraman gizona, Larrako etxea. Oker Espanabil, Larrako etxea, lehengunean ezin eban gogoratu abizena. Larrako etxea zen udaleko arduraduna. Baina eskumakoa, zan noski eskumakoa, gerra irabazletakoa. Eta gure amamak zeukan arrotasuna kartilarik gehien zeukan denda bere azala. Eta orduan, arrazonamentu kartilarik gehien zeukana bere azala. Izan ere, anekdota bat da, egun baten azukrea behar izan zuela, ze normalean, 3 kilo adibidez saldu berba zuten edo banandu berba zuten, 3 edo 50 kilo, kartilan arabera, zenbat kartila honen beste kilo ematen zioten dendari bakoitzari, berari, denei ematen zioten pixka bat gehitxoago, galkeretarako. Eta, klar, normalian horrekin jendeak egiten zuena zan, hori presio altuan jarri eta hori da amamak egiten ez zuena. Eta inoiz pagatu behar izan zuen, berak behar, gero, azukrea, eta kobratu berak presio serian emandako jende, presio estandarrean emandako jendeak berari kobratu 3 bider. 3 bider edo kantitatea ikaragarri ez. Total, udaletxeko gizon honek, kudeatzaile honek, amaitu zenean, nola da, razionamentu amaitu zenean, bildu egin zituen dendari guztiak Durangokoak, eta proposatu zien, sobratzen zen dirua, haundi batzuentzako izatea diru hori. Zeuden puntuate, zabala, bi denda, baina baziren nolabait gerra irabazitakoaren aldekoak edo. Eta orduan, amamak esan zuen, bera nagusitakoa izanik, nigatik ez da peseta bat ere, hau da non artean manan. Eta orduan, hori zan bere urguliotako beste bat. Eta hori zan batzuen, eta orduan kudeatzaile eta irabazleen aldeko kontuak. Hori da anekdota gogoratzen dudan bakarra. Baina hori oso importantea zen beraretzako. Eta arrezkero Larrako etxearekin kaletik gurutzatuta nola agurtzen zioten elkarri, buru altzata agur. Ni badakizu nor zaren, ni zu badakizu nor nazen. Hori da Eugenia Gerediagaren bioda Elikandi izena zukan redenda. Redenda zegoen barraspeta horren onduan, hor atxea ondia barria daude bain. Kartzelaperen ondoan? Kartzelaperen aurrean, horregatik egona ni umetan kartzelapen jolasten beti.